bihar eta etzi, eta ostegunean Arriagan irakurketa etengabea egiteko. Txomin Agirreren bezala. Jakingo duzuenez, iaz Itxarobordaren ehun bask izan zen irakurketako liburua eta foruko jardunaldietako gaia. Pasatu zanean ehun baskerena, bilatu gendun, gauza nahi izan gendun, gauza diferente bat egin, eta orduan klasiko hitzak aukera hori ematen duenez, jauzi bat egin gendun, bai geografian eta bai denboran, 100 urte egin gendun atzera, alde batetik eta bestetik Benafarroko amikozetik Ondarruko Kresalara pasatu gara aurten. Eta bero, jardunaldietan, ikusi dituzuen nortzuk etorreko diren, gaur Itxarobordar, iazko gonbidatua. Hain zuzen ere, Itxarobordarena nahi izan gendun ekarri, behar bada, autorerik badago, Txomin Agirrerekiko beste muturrean dagoena, behar bada bera izan dudalako muturrenetako bat, ez? Gogoratuz, iaz, ehun baskeri buruz, gogoratuko ditut bost esaldi, esaten genitunak iaz Itxarobordako ehun baskeri buruz, eta gero beste esaldi batzuk, esaten ditugunak orain, Kresalari buruz, ikusteko pixka bat, zenolako gauza diferenteak esaten dituzten. Iaz, esaten gendun, ehun baskeri buruz, ausarta da, konforma gaitza, iparraldeko ikuspegitik idazten du, barrera egiten du, arauaren kontra egiten du, ironia praktikatzen du, estereotipoetatik ihes egiten du, abertzaletasun zehatz bat, tradizionala eta matxista salatzen du, beste kultur molde bat proposatzen du, utopia aldarrikatzen du, berdintasun harremanean oinarritzen da, bere izaera periferikoaz sufritzen du, bere izaera periferikoaz arro dago, ez da garbizalea, egungo erreferentziak erabiltzen ditu, ez du egiten emakumeen literatura, frantses maileguari ez dio bildurrik, bihurria da, rebeldea da. Hori, esaten dut iaz, ehun baskeri buruz. Eta, aurten, Txomin Agirreren Kresala dala eta, beste esaldi bildugatxo bat egin dugu, pizkat ikusteko kontrastea, beste horiekin, ez? Txomin Agirreren Kresala, ohiturazko liburu bat da, moralista, kristautasunaren apologia egiten du, tradizioaren xarma, tradizioaren zama du, integrismoa aldarrikatzen du, atzerakoia da, maitasun historio konbentzional bat da, euskaldun onak eta txarrak bereizten ditu, eta barrez. Beraz, Itxaroborda horren aurrean, kontraste horren aurrean, nahi gendun ze iritzi edo ze valorazio egiten zuen Kresalari buruz. Ez dut aipatu genero ikuspegitik zenolako diferentziak dauden liburuen artean, ez? Ez dut uste ehun bask, esate baterako Mañasi, Kresalan, azken aldian, zeran narradoreak, Mañasi, definitzen du zerutik jetxitako aingerua, estia baino estiagoa, bihotza handikoa ongilea, etxekoia eta elizkoia. Bere senarra, bere umeak, bere elizea. Arek ez dauka beste gauzarik, behartzuren bati laguntzea espada. Horrelako, ideologia aldetik horrelako gauzarik, ez direla pentsatzekoak ere ehun basken. Beraz, aurre kontu horiekin, ea zer duen itxako. Mizker, horako
sarrera eginik, kasik eran behar dituen guztiak eran duzu. Ez, eta nire esker zuek hemen bat etorririk. Segur aski ez dizuet deus berririk erranen kresalari buruz. Zuen haurzaroko liburua izango baita txikitatik irakurri duzuena eta oraindik ere irakurtzen duzuena gauez loak hartu ezinik ibiltzen zareten gauen. Deitu dut agerpena gaurko eta betiko kresala. Eta hor galderak dira, zergatik irakurri, oraindik ere 1906an plazaratu zen, Txomin Agirre idazle ondagoak eta horren, liburu hori, zergatik irakurri oraindik. Euskaraz izkiriatu zen lehen novela zelakoan, nagoan horregatik. Irudiz aldatu ez den arrantzalen mundua deskribitzen duelakoan, mundu horren lekukotasun bat ekartzen duelakoan. Aldatu da, mundu hori, ez da aldatu. Bizkaiera landu duelakoa. Eta nolabait Bizkaieraren lehen erabilpen fiktiboare eragin zuen, bere novelaetan. Eta horiek dira galderak, izan daitezke. Eta horietaz gain beste galdera egitz ere gertatzen alda. Pentsatzen alda eta erantzunak ere anitzak izan daitezke eta nik gaur eginen dutan agerpena ez da pontifikatzeko da bakarrik ene irakurketaren ondorioa. Uste dut irakurketa, begironezko irakurketa bat egin dio dara. Behar badat duela 20 urte irakurri banu, gogoragoa izanen nintzen, adinak hori du, gure sinesterik gogorrenak denborarekin emanutzerat doazela. Hala, sarrera gisa. Dakizuen bezala Txomin Agirre sortu zen 1874an, ondagoan, eta familia oso modesto edo arrun batean. Eta zendu zen, ondagoatik, 40 kilometro bat Zumaian. Porturik portu pasatu zuen bere bizia. Eta Zumaian Karmeldaren kapera buru zen, eta hori bizitza osoan, askue adiskize zuen. Eta hori sartu zen Euskaltzaindian. 1919an Euskaltzaindia sortu zenean. Eta dakizuen bezala 3 novela publikatu ditu. Eta 3 dira lehenak Euskal literaturaren historian. Eta 3 dira harri bitxiak ere. Lehen biak bizkaieraz, Auremendiko Lorea, Santa Gertruda sendo baten bizitzaren kontakizun hagiografikoa. Apez baten eskotik nola bestela. Eta kresala, arrantzale munduan, eta garoa, beranduago, hori nekazarien munduan, oinatin kokatzen den novela bat. Eta hori gehien bat gipuzkeraz idatzi zuen. Bi novela horiek eredu kostumbristaren ale gisa aurkezten dira. Eta biak aurkezten dira pixka bat denbora haietan, hau da, 19. mende bukaeran eta 20. mende hasieran Bizkaian jadanik eguneroko bizitza aldatzen zioan denbora haietan. Hau da, industrializazioa indarrean ari zen sartzen Bilboan eta Bilbo inguruan. Eta neurri batean, gero xer ikusiko du, neurri batean sozietate tradizionalak bere burua mehatxatua bezala senitzen zuen. Eta hor, erantzun ezberdinak atera ziren Euskal munduan. Baita beste mundu batzuetan ere, Andaluzian, Frantzia bere hortan ere, gauza bera industrializazioak eta etxeko jaunen proletarizazioak ekarri zuen talako beldur bat gure munduak ez dute ziren desagertuko. Egan behar da ere 19. mendeko ohiturari jarraituz, kresala zatika publikatu zela.
1901 eta 1904 artean, Euskal Herria izeneko aldizkarian. Eta aldizkari hori sortu zen Donostian, Josu Manterolak zuzendu zuen, 1908an. Eta 1939 ale izan ziren. Eta denek zuten helburua Euskal Gaian jogatzea, Euskal literatura bat sortzen laguntzea, eta 7 herrialdetako egilei, lehen aldiz, behar bada, egilei zuzendua zen aldizkari hori. Deitzen zuten hori Heptarkia Euskara. 7 adarretako Euskal Herria. Eta lehen aldia ziteken, horako proiektu bat iparalderat ere edatzen zen. Eta helburua zuen, pixka bat Euskal kultura jogatzea, eta kultura hori kultu bilakaraztea. Kultu eta eruditu, eta ohorea ematea, balioztatzea, merezi zuen neurrian. 1906an beraz plazaratu zen liburu moldean, eta Durangoko Florentino Erosuren imprimategian imprimatu zen. Hemen badira Durangarrak zorionak zuen, posteriori. Eta bere gala arrakasta okan zuen, eta Bizpahiru argitalpen kantzituen segit. Eta hor, bada gauza bat fikzio aldetik degarria dena, sortzen du herri baten izena sortzen du, arran ondo, eta horrekin neurri batean fikzioa sortzen du, arran ondotik arralderat, eraz ondagoatik goenkalea, eta sortu den hari bat, behar bada Txomin Agirreri eske. Beraz, hiru zati aipatuko ditut, aipatu laburki. Lehenik, bihurgune politiko batetako literatura dela. Bigarrenik, arrantzaleak euskara eta literatura. Eta hiru arrantzatean, aipatuko dut, sehekeago maitasun historioak zer ekartzen duen berarekin. Bada maitasun historioa, baina ere ekartzen du klase borrokaren aztarna zerbait ekartzen du, baita hizkuntzen arteko borrokaren lekukotasuna ekartzen du, maitasun historio horrek. Maria Inasi, seindu hori goela eragile nagusi. Horrenik, erran behar da bihurgune politiko hortan, gertatu diren hiru elementu bat direla, lehenik foruen galtzea eta industrializazioa. Foruen galtzea nik baino bekio ezagutzen duzu histori hori. Azken denbora hauetan begibistarat eta bantaileterat jaukitu zaigu ekarristara, handia filmarekin. Ikusi dugu ze ondorioak zituen herriaren gan, ze gerla krudela zen ere denbora berean. Eta kontuan edukiz, hiru izan direla hiru karlista da, eta hiru horien ondotik Canovasek abolitu zituela Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroako foruak, Arabakoak ere bai, eta hori 1876ko ustailaren 21 batean. Eta liberalak, biztan dena Euskal Herrikoak bereziki, beti pentsatzen da kanpoko liberalak zirela foruen kontrakoak, baina ziren hemengoak, bertakoak, foruen aurka, eta horiek zuten gehien bat borrokatu foruen abolitzeko. Horren ondorioz, gaur egun arte iranduen kontzertu ekonomikoak ere negoziatu ziren, eta badakizue aurten nola pasatu diren kontzertu ekonomiko horiek, ez dut PNV nola negoziatu duen aurtengoa, zeren truk eta zeren alde eta zeren aurka. Eta sistema hori berrizari egiten dut, nik baino bekio ezagutzen duzu. Gero, foruen abolitzaren ondotik, edo garaikide, ere Euskaldunak Ameriketarat joaten hasi ziren multzoka. Herri osoak usten ziren, Hego Ameriketarat, Ipar Ameriketarat, eta edozen adinetakoak, gizonak, emazteak, gazteak eta adinekoak. Beraz, herriak usten ziren, ekonomia aldetik
ez baitzen behar da posible hemen bizitzea. Erran behar da ere, ohitura luze bat zela, Ameriketar eratea, konkistan parte hartu zuten Euskaldunek. Lope de Agirre, Urtsuarrek, ego Ameriketan, beren atzamarra, beren hatza utzi zutela uste dut. Eta hori zen historia aldetik, eta gehire, orokorragoa zen, eta Europa guzia usten zioan Ameriketarak. Frantzian ere, soldatuntzaren aurka, iparaldeko gazteainitz baiten ziren, eta soldatutza horrean 5 urteko abaitzen. Aski luzea zen. Eta haraz, Ipar eta Hego Amerikak Euskaldun bete ziren. Ameriketako eremu huts eta desertuetan hasi ziren lanean. Zonbait aberastu ziren, beste zonbait ezain beste. Zonbait asko angel ditu ziren. Euskaldunen nazioak osatuz, italiarenak bezala edo irlandarenak bezalako nazioak, beren artean atxikiz hemendik eraman zuten kultura hori. Gero, erran behar da, 19. mendean, eta 20. mendea hasieran, orain ere gala da, baina egoera larria zela bazter guzietan. Erran beraz Euskal Herrian, Europan, Espainian, denetan, ari zen, bazterrak jotzen liberalismoa. Hori zen liberalismoa, denek liberalak, orain denek neoliberalak behar dugu autontzen liberalismoa, eta liberalismoak askoren ustez, kristautasuna eta herrietako tradizioneak zalantzan eta lantegian jartzen zituen. Eta Bilbon, badakizue, ikusgarriki atera zirela lurretik industria egiturak, lantegiak, orain desagertuak dira, lantegiak, burdinolak, altzailutegiak, denetarik bazen, zerua beltz-beltza eta bazterrak ere beltz-beltzak ziren, gehiago 19. mendean baino, eta etortzen ziren kanpotik ezagun inglesa, Bilbo da, inglesak etorri zirelakoan pixka bat bideratzerat industrializazio hori, eta hor dugu futbola ekarri zuten. Eta ekarri zuten ere Bilbotar izaeraren, nola erran, izaeraren egikera bat, eta Bilbotarra, ez da den Bilbotarra, inglesen gandik erdietxi ohitura horrekin. Inglesen self-control hori eta unitasun hori eta beraz, ikusten duzuen bezala aldaketa, animaliko aldaketak ziren, erraldoiak, eta egia da, apesek, notableek, nik ironikoki apeskrazia deitzen dutan horrek beldurra handia zuen. Eta ikusten zuela, nola euskarazko bere sozietatea kontrolatzen zuena hain xereki eta hain urbiletik eta hain sakonki kontrolatzen zuena bere eskuetarik iherzioan eta iduritzen zitzaion arras galduko zuela bere partida. Baina, egin zena, sortu zena denbora haietan eta industrializazioarekin eta liberalismoaren edapenarekin batera, nazionalismoa ere denbora haietakoa da. Eta euskal kultur pizkunde zerbait ere ordukoa da. Eta Txomin Agirrek parte hartzen du bi mugimenduak. Badakizuet, Sabino Aranagoirik, Toni Manelo Itzunen eta Baionan ikasi zula eskolan, beraz pixka bat kakotxen artean, frantzestoa eta da. Beraz, berak eraman zuen, nazionalismoari bidea irekizion. Larrazabal baseriko mintzaldi batean, eta Bizkaiaren independentzia aldarrikatu zuen, unilateralki menturaz. Denbora eta bere lagunak sobera konbentzitu gabe ala ere. Zen gizon bat
pixka bat teorian eta bizizenan, baina bere bazpetzu meitek, bere hitzun meitek, orain arte irauten dute eman ezagun abertzale hitzak. Abertzale hitzak, eta neolirismo andana bat asmatu zituen, eta jarraitu zuen, eta lehen aldiz, hori gertatzen zela, Euskal Herriko 7 eskualdeak batzen zuen alako eskudo bat sortu zuen, Euskadi izena emanez lugalde hori. Eta hor ziren denak. Beraz, Mauletik Gaztelugatxera, Oiondik Baionara, eta Nafarroa eta denak hor ziren. Erraiteko, ze importantzia okan zuen, orain, behar pentsatzen lako egiten, delirio, talde tipi baten delirioa izan zitekela. Gertatzen dira, ezertarik fikzioa sortzen direla, fikzio horrek, Euskadiren fikzio horrek, oraindik ere irauten du, eta lugalde honi, utzi gora bera, batzuetan asko emaiten du, eta beste batzuetan asko kentzen dio ere. Horako ambiguitate bat bada, irauten du, batzuk irauten dute, Bizkai buru batzarra sortu zuen, eta orain buru batzarrak badira iparaldean ere, jangoikoa eta lege zaharren defenditzeko, hori zen helburua. Ikusten zuten hori galtzen aizela, hori zen, defenditu beharra, eta ideologia hori hasi, emendatu, eta hortan sartzen da literatura. Eta fikzioa sartzen da mugimendu hortan. Ideologia hori hasteko fikzio bat zen, egiaztatu dena, orain denek egiaztatzen alduguna, baina hastapena fikzio bat zen, eta literatura lagundu du fikzio hori egiaztatzen. Eta gehien bat, fikziozko literatura, ikusiko dugu bezala. Pixka bat mantatiratuko dut iparaldera, eta Sabino Aranagoiri nolaz ibilia zen bere gazte denboran, Donibane Loitzunen eta Baionan, behar bada, bazuken entzutia Agusti Xao batek bazituela jadanik. Ez abertzale, baina euskaltzale, politiko, ideia batzu aintzinatuak, eta hildo hori sakonduz egin zuela bere bidea. Hori da, nahi baitu nik ere, honaratutu ez geroztik, iparaldeari behar bada ez duen lekua eman. Beraz, zergatik aipatu nazionalismoa eta gauzak kresaren gaurkotasuna aipatzerakoan, uste dut, novela horren sorreran, faktore nazionalista, pre-nazionalistak edo aurre nazionalistak sartzen direla. Badu, Txominagirek, Euskaldun guztientzat idazten duelako sensazioa, nahiz eta bizkaieraz idazten duen. Nahiz eta, gero ikusiko dugu, nahiz eta badoen kontzientzia bizkaieraz ere idazten duen bizkaieraz ez dutela bizkaita guztiek ulertuko. Hori izan da beti euskal literaturaren tragedia, euskaraz idazten da, baina idazlea ez da sekulan segur bere irakurlegoak ulertuko duela. Oraindik ere jarraitzen du. Egiten duena ere novela hortan, bizkaieraren bitartez euskararen berrikuntza bat egiten du. Ondarreko euskalkia zabaltzen du, bizkaiera sortuz, eta denbora berean, mugimendu berdinak gertatzen ziren, Eskalduna Astekariarekin, Eskalduna Astekari iparaldean sortu zen 1888 urteetan zehar, eta horre, Euskaldun guztiek ulertzekotan, behar zen Euskara batu lantzeko bat erabili. Eta denborarekin, Nafarro Lapurtara da izen dugun batuaren eredua, hor sortu zen. Beraz, jende horiek guztiek, elgarren artean gainerat harremanetan ziren, Gipuzkoakoak, Nafartara, Lapurtara, Bizkaitara, eta bazuten Euskal kulturaren ganako interes romantiko bat bezala.
Eta interes hori kanpoko erudituek akoilatzen zuten edo bultzatzen zuten Bonaparte printzea baizik ez aipatzeko. Hura gabe behar bada euskal kultura bestelakoa izan zitek. Badakizu ere, Azkuek eta Aranak Bilbon euskal garbia sustatzen saiatuko direla. Gaztelerazko eta frantsesezko edo frantses jatorrizko hitzak baztertuz. Hor izan da halako mugimendu luze bat euskara garbitzeko. Bere bazter hitzetarik. Eta hori ikusiko dugu Kresala nobenan zehar. Nola trufatzen den indianoaz, berak espainoletik euskaratu hitzak erabiltzen ditu eta halako ironia bat badu beti azpimarratzen du indianoak, indiano pertsonaia batek, ez duela ongi hitz egiten euskaraz nahiz eta aberatsa den eta bar. Hor bada joko bat, nobelan agertzen dena eta errealitatean, errealitateko ekintza bati oihartzun ematen dio. Eta hola sortu zen, beraz, pizkundea deitzen dugun mugimendu hori. Pizkunde hortan, sartzen da biztan dena novela, sartzen da poesia, sartzen da saioak ere sartzen dira. Jakinez, bazirela, ez fikzioa bena saiak eran, jadanik, liburu zonbeit, eredugarriak, ala nola Mogeren Perua barka. Zora egia dela, bitxia da ez dela antzerkitan ematen agiteke antzerkitan eta ikusgarri ironiko bat eskaintzen nuke. Eta ere, hildo beretik, Perua barkan hiritar-baserritar dikotomia hori jokatzen da, Duvoisenek kapitainak baigorikoak, laborantzako liburuan, laborari gaztearen eta laborari zaharraren arteko eztabaida idazten du. Antzerki modu. Beraz, pizkunde hori ikusten da burbuila bat bezala eta nazionalismoak akulatzen duen. Eta hor, hori guzia, burbuila hori, akuilatze hori, gainbehera doan sektore primarioaren gainera disurtzen du. Eta Euskal Herrian bereziki, sektore primarioa da gehien bat euskaraz mintzatzen. Beste klaseak jadanik pasatuak dira edo frantseserat edo gaztelerat. Baina laborariak, artzainak, arrantzaleak euskaraz mintzatzen dira. Eta horiek dute jasanen, duela gutxi arte, Elizaren eta euskal krazia, kakotxen artean, horren sama luzaz. Euskarari buruz, moralitateari buruz, hau egin behar da euskaldun izateko, hau ez da egin behar. Eta beraz, Txomin Agirrek bere fikzionarekin hori du erakusten. Apez batek, narratzailea badakikoa bezala, apez batek nola juiatzen duen, epaitzen duen bere sozietatea, eta arrantzale sozietatea. Baina hala ere, ikusten dugu Txomin Agirrek baduela, ez da gestoa, ez da dogmatikoa, ez du juiatzen infernurat botatzeko. Badu halako nik bere novela irakurtzean, kandudan begirune bat euskal jendarte hori buruz, ajan ondoko sozietateari buruz, badu berari hurbil delako impresione hori emaiten du. Observatzaile biziki fina da, detaileak maite ditu, ageri du bizia eta natura ere maite duela, maite du, horoz gainetek maite du arantzaren mundu hori. Eta bere novela, entxeatzen da, bere maitasun hori guzia, apez izaera horten barritik pasatuz.
biztan dena. Hara ere saiatzen da hori guztia sartzen. Eta gauza bera eginen du, oinatiko Joanes baserritagarekin. Nahiz eta batzuek diguten, ez garoa, ez dela hain ekspresioa, ez duela kresalak duen indar eta hurbiltasun horakorik. Kresala ikusten da, narratzaileak handugu txomin agirre izan daitekela, ez du izan emaiten. Lekuko anonimo bat bezala agertzen da. Historioak entzuten ditu, historioak kontatzen dizkiote, gertakarien lekuko da. Eta imaginatzen aldugu, Zumaiako karriketan, Don Domingo deitzen baitzuten, jendek urtzen zuten, azken berriak emanez. Azken berriak emanez eta agurtuz, eta pentsatzen alda ere, ezagutzen zituen beste portuetako egoerak ere sartu dituela. Bekeitiokoa, Bermeo, Motriko, neurri batean, aran ondo, portu horien guztien alako eredu batu bat da. Portu guztien portuetan, portua da, aran ondo. Eta denak sartzen ditu, ikusi duzun bezala, detaile etnografikoak, arrantza ontzien kopuruak, arrantzaleak nola bizi ziren, istripuak, tirabirak, portuetan ikusten diren emazte bikote bitxi horiek, Tramana eta Pritx pertsonaia horiek, Tramana emazte luxe, fina eta minigaiztoa, biak dira minigaiztoak, bi emazte horiek, eta Pritx da bojoloa, zapala, eta pixka bat, ez du duz ikusteko hori, baina iragan astean ikusi dut Ongixote hil zuen gizona filma, eta horre gauza figura berdina da, bada gizon luxe, intelektual, ameslari bat, eta bada gizon txapal lodikote bat, errealitateari biziki lotua dena, eta oinak egiazkiko behar dira, eta iduritu zait, Pritx eta Tramana horako bikote bat zela. Eta ere, joaite mari mazirezte mandezen onda horat, oraindik ere ikusten aldira, ez dira Tramana eta Pritx bezalakoak, ez dut olakorik egin nahi, ikusten aldira sare konpontzaileak, 6 bat emazte dira, portuan, sareak konpontzen dituzte, eta eguna pasatzen dute, segur aski portuan gertatzen diren gauzen komentatzen, eta berriak bat besteari ematen. Zer da, ofizio ederagorik, hori baino, azkenean, egunero hori egiten dugu. Beraz hori, pertsonaia horiek guztiak, segur aski, realitatean ere, gurutzatu ditu, ezagutu ditu. Beste gauza bat ere, ikustu hartzea, erran ondo, ez dela bat ere mundutik kanpo, ez da mundu salbatu bat. Ez da munduko beldurtzen zituen mundu eta mugimendu sozialetako oihartzunak erran ondorat ere heltzen dira. Eta beti bada norbait, pertsonaia bat, ez izenduna, gertakari horien aipamena bederen egiteko. Niri biziki gustatu zait, hori Tempesta erraldoiak kontatzen duelariko, Kantabrian gertatu zena. Eta izan naiz bilatzen, ze garejnaz, edo garejaz mintzo zen. Eta novela 1921 eta 1904 artean idatzia izan ez geroztik, ituritu zait, aipatzen zuela 1878ko apirilean ogoian ezak gertatu zen. Garejna larri bat, eta hor, 322 marinen zendu ziren. Beraz, Euskal Kostaldeko portu guziak dolutan zitezken. Eta beraz, garejna horrek, beste asko hori izan dira gerozti, baina liburua idatzia entzien, garejna horrek segur aski espirituak nola erran, jo zituen, eta memoriak ere inakar.
Eta iruditzen zait, behar bada, Galer Nahortaz mintzo dela, kapitulo oso batean, txemina egin. Galer Nahorta, haiten da, Matxitxako puntan, olatuek, 20 metroko olatasuna, aize gainditzen zuten. Jarri zaitezte 20 metroko olatu baten, maldan eta exerzizio bat. Hori beraz, aharondo munduan. Aharondo munduan da bete-betea eta ez da asalbatzen. Bigarren zatira basatzean, aipatzen handugu, jadanik aipatu du pixka, baina ahantzaleak euskara eta literatura. Oituak gira, guziz gehienak, lotzen edo uztartzen euskara eta baserritaren mundu, edo hartzentzaren mundu. Ez dugu hainbeste egiten, junta hori, ahantzalen eta euskararen artean. Eta bada literatura oso bat, horren inguruan, eta horren gero sailu ikusiko. Lurra lehen, euskal tradizionean, euskal ohituran, euskal kulturan, lurra bego beti lehen. Badakigu Elizak zen horretaraino kontrolatu eta baldintzatu dituen, Euskal Herriko bizitzaren, barne bizitzak eta sinesteak. Eta hori bereziki baserritaren eremuan. Eta uste dut beren indarra mila aldiz biderkatuz jasanarazi dutela jendeer. Erran behar dugu mugaren bi aldetan erlijio gernak izan zirela. Hamaseigarren mendean erreforma edatu zen barandean, eta hemen pixka bat muga egunetan. Eta horren ondorioz atera zen kontra-reforma, sorgin hauziak, eta horiek denek baserritaren mundua zuten helburu. Zen erresena kontrolatzeko. Violentzia handiarekin ari izan ziren, pesak eta biztan dena notableak eta ahmadak ere, frantses eta espanol ahmadak sartu ziren. Erresa baitzen, azkenean, baserritarrek jasanaraztea violentzia kultural hori eta kultua hori. Erresa zen, baserritarrak ez ziren inorat eskabatzen ahal. Beren lujari lotuak erraiten nintzen gure etxean, beti laboraria lujari lotua. Aldiz, ikusten da, lehen duko zaharrak, zaharra euskaltegiak egin zuenen irakurketa jarraituan asularen geroa, irakurri zinuten. Eta hor, pasarte batzuetan ikusten da, nola mintzo den asular ahantzaren munduaz. Ez dute federik, ez dute sinesterik, libre dira, lizunak dira. Eta adibideak emaiten dituelarik, kontra-adibideak, kontra-etxempuak emaiten dituelarik, askotan, Donibanelo Itzuneko edo Ziburuko edo Zokoako marinelen munduko emazte bat edo beste edo gizon bat edo barantzale bat hartzen du. Baina predikoak egiten ditu, baserritarrek. Sarako Elizako prediko alkitik, baserritarrek egiten ditu. Eta kontra-etxempuak dira arrantzaleak, kaskarotak eta bakizu ez jendea irusak dira. Emazteak ere baserriak eta arrantzalean munduan, ohituak dira 6 hilabetez gizonei gabe, beren bizi motea dute, beren antolamendua, eta oso zaila da, antolamendu hortan, kanpotik, etorriko liteke beste botere baten sarraztea, eta sartzen bada, violentzia askorekin sartzen da. Eta hori ere gertatu izan da biztan. Eta ikusten dugu, txominagirek, hori, tradizio hori izan arren, arranondoko arrantzaren itxura ona emaiten dugu. Arrantzale gehienak onak dira, fededunak direlako, duinak dira, jakintsuak ere dira, zentzugunak.
gorputzez eta bihotzez garbiak. Elizak dutuen bezala. Bena, 19. mende bukaeran gira eta 20. mende hasieran Euskaldunak dira, biztandean. Eta Euskaldunak izateaz gain, Euskara ere mintzatzen dut. Baina bereziki fededunak dira. Eta ikusten dugu zen horretaraino fededunak diren. Kapitulu batean, Naufragoak Kitolisek kontatzen du, beste pertsonai bat da, aski nola egan itxura handikoa, hori ere filma bat egiten baritz, jesalarekin, ez baitez bada hemen kontatua den bezala bena adaptatuz gaurko mendeari, Kitolis hori diteke, bizar handi batekin, adina handikoa eta zortzea handikoa, baina begirada kokin eta martzo batek ilako gare. Kitolis hori kontatzen du, nola utzi bat ondatu zen, Agur Maria bat, portutik ateratzea, Agur Maria bat errezitatu, ez zuelakoa, marinelek. Beraz, ondamenak eta galernak eta dira, nahatzaile honen gostuko ere, jainkoaren gaztigoak. Ez baduzu zulotuitza xuxen erraiten portutik ateratzea, ze gertatzen, hartzaizu. Hori, eta egin dizun hortan, kapitulu hortan mereziki ikusten da nola sartu den fedearekilako alde jansenista hori, fedearen aldaerarik bortitzena. Ez baduzu hau egiten, gaztigoa segotuz. Baina itxasoak ere kandu bere ogorea eta badu beti gure artean. Egia da baseriko lehek ezagutzen arrantzaren mundua, non ez diren behartuak naturalki, ez dira baseriko jendeak, itxasazterat, debaldetan beltzatzerat, edo beti bereizketa bat bi munduen artean, baina tradizionalen aldetik, arrantzaleek eta portuek Euskal Herrian, beste asko herrietan bezala, mitologia intortsu bat badute. Eta itsas langileak, handiak dira, eta ezagun Victor Hugo batek, Frantziako 19. mendeko poetarik handiena eta horratuenak, badu poema bat, zeinetan itsastudi baten bizitzaren epikotasunaz bimagatzen duen. Eta poema hori eskoletan ikasi dugu buruz. Il est en mer depuis l'enfance, matolo, itxasoan da txikitatik. Eta kontatzen dut galarena, eta pixka bat novela honetan kontatzen den bezala. Eta uste dut, Euskal Herrian ere baduela aurra bat, fama bat, jesalan agertzen da, horren ondorio bat, Euskal Marinelak, lurralde urunen deskubritzaileak izan dira. Joan dira, baleen atzetik eta bakailoaren atzetik, Groenlandiaraino, Islandian barna, ternua, eta bada hor tradizional. Gehien bat, ahozko dena, kantuak eta badira, ternuako penak eta badirako kantuak. Baita ere, idatzizko lekukotasunak baditugu, gehien bat, Sarako eskola edo Ziburuko eskolako apez batzuen eskutik. Joanes Etxeberrik eman dezagun, manual degozenezkoan badu zati oso bat, otoitzak dira, marinelek erran behar dituztenak edo erraiten dituztenak, baleen giberetik joaiten direlarik. Dira 14 bat otoitz, eta uste dut euskal literaturako otoitz pagan horik ederenak direla, neurri batean. Gero erran behar da ere, zela beste tradizione bat, itxasoaren inguruan, itxasoko navigazio liburuak baziren.
Martin Doiarzabal batek, idatzi zuen frantsesez, gero euskara itzuli izan zen, le voyage aventureux, bidaia aventuraldiko bidaia, navigazio liburu gisa itzuli izan dena. Eta hori, duela gutxi arte, ez da ezagutu orain, badakigu Aurelio Arkusak aztertu izan ditu navigazio liburu horiek. Eta navigazio liburu horietan, xeheki agertzen da, marinelek, eman dezagun teknoarrak bateko bidearen koordinatuak zein diren. Paraleloak eta meridianoak eta norabideak eta itagogatzaren angeluak eta horiko agertzen dira, eta literatura oso bat da, azkenean ezagutzen ez duguna. Neurri batean, hiztegi bat da, eta itxasuko hiztegiak azken urte hauetan dira hasi horien konpilatzen egiteko itxas hiztegia edo bada Baionako euskal erakustokiak ere atera duen moleko hiztegi tipi bat bidarteko kapitain batek erretretarat etorri kapitain batek egin duena frantsesez eta euskaraz oso gutxi dira eta horien ganat edo horiak interesatzen balin magira ikusten dugu mundu oso bat dela hizkuntza oso bat berezia lexiko berezi bat eta ere hori guztiak bere ustez agertzen dira neurri batean kesa da novela honetan. Erreten aldugu ere Txominagirek bizkaiera nota bat asmatzen duela eta gehien bat bizkaiera hori itsasturien mintzatzeko moldean oinarritu. Arranondok badu arrantzaren hiztegi berezi bat. Zinez interesgarria den. Bizkaieraz da, guretzat pixka bat ahotza, baina bizkaieraz guretzen dugu eta irakurtzen dugu, sobera arrazonaraz hori gabe, eta zinez interesgarria nik hausitu dut. Eta gainerat, tekstu osoan barna, erabiltzen ditu adistrinkoak, aditzen eta bere perpausen musikalitatea lantzen du, eta hori bada kresa gaire batekin. Eta ez du hitz berri askorik sartzen. Ez neologismorik, ez eta gazteleratik etortzen den hitzik. Badu horako purotasun edo garbitasun nahikunde bat. Eta beraz gauza berri bat eskaintzen du, behar da uste dut kontziente zela egiten zuen lanaz. Bazakien idazten zolarik, zerbait berri egiten zuela, lehen aldiz egiten zuela. Bazakien ere irakurriko duzue sarrera, monumentala. Euskal literaturan askotan sarrerak dira interesgarrienak, Etxeparen, Asularen, Eizarragan eta hemen ere. Sarrera horietan idazleak bere ikusmoldea eta bere posizionea esplikatzen du. Esplikatzen du zergatik eta nola idatzi du. Eta alde hortaik ni duritu zait interesgarria dela. Enuke zati hau bukatu nahi, aipatu gabe, 20. mendean berriz, azken urteetan, 80ko hamarkadatik aintzina, berriz piztu bezala dela itsasoaren inguruko literatura. Xabier Iratzeder poetak egin ditu hainbat eta hainbat poema Donibane Loitzunen ikusten zuen bere itsasoari buruz. Andulek Txonik ere, Orioko Aitalera portu bateko Kareretik novela eta filma egin zituen 20 urte. Miren Agurmeabek askotan kokatzen ditu bere gazte literaturako novelak itsas munduan. Uste dut ere Kirmen Uriberen itsastartasuna nabaritzen dela bere noveletan. Eta horrez gainetik, Edorta Jimenez edo Mar Navarro, badualako trilogia bat, Bermeo mundaka, ahurtako itsas jendeen, itsas gertakarien inguruko
Piztien itxasoa izenekoa. Gehien bat irakurri dena eta ezagune dena da Balean Berbaroa. Eta gero Sukar ustelaren urtea eta Azeria eta Lehoia. Horrek dira hiru liburuak Txalaparta argitaletxean plazaratu zuten. Eta ustez Txomin Agirrek ireki zuen horientzat ere halako bildo bat itxasoa aipatzeko eta itxasoa aipatuz, mundua aipatzeko eta mundua aipatuz jendearen barne gatazkak eta barne kordokarrik ere aipatzeko. Zenta hori baita literaturaren helburua, azkenean pertsonen, jenden barne kordokarriek paperean etzatea. Egan dut ere eta horrek egituko dut, bazela maitasun historio bat, eta maitasun historio hori ez da bakarrik maitasun historio. Maitasun historio horrek ekartzen ditu bederen bi borroken zantzuak edo seinaleak. Batetik ekartzen du klase borrokaren lekukotasuna. Eta mainatzi da ardatza, mainatzi da borobiloren bihotza. Eta bestetik, hizkuntzaren inguruko borroka ere ekartzen du maitasun historioak. Lehenik, nahi nuke gara ere aipatu fikzioa nola erabiltzen duen. Eta uste dut arras gaurko otasunez erabiltzen duela fikzioaren barea Txomin Agirrek. Ulergarria dena, apesak ez dira inondik ateraiak, eskolatua dira eta hainbat fikzio ikasien dituzte, latina, grekoa, hori dute literatura handi bat, fikziozkoa dena. Eta beraz, neurri batean, Txomin Agirrek egin dena da, bere ikasketako fikzio jakitate hori, Euskarari aplikatu tartik zerbait sortu. Eta ere, 19. mendean, sortu da ere maitasun historioen sail hori. Erako amodiuzko historioak nobeletan hori baizik ez aipatuz. Orain novela arrosak ere orduan sortu dira, beraz mugimendu horren oso garaikida da Txomin Agirren hori batean. Jesalan bi elementu garrantzitsu aurkitu ditut nik. Alde batetik humorea eta suspensea. Humorea aipatu ditudan Tramana eta Britx Arantxaltzerek dute egiaztatzen. Eta suspensea da Kantabriako Galerna izugarriaren ondotik ez dakigula Angel bizirik atera den ala ez. Eta ez dakigu hori azken kapituluraino. Eta hor atxikitzen gaitu idazleak alako suspens batean apien da obratu entzin. Azken kapituluan ikusten ditugu bikotean beren aurra paseatzen arremanduko kerriketan, Mainasi eta Angel. Orduan gira egiazki ziurtatzen, orduan dugu ziurtatzen Angel bizirik atera dela Kantabriako Galerna handi hortan. Eta uste dut hor Txomin Agirrek neurrian eta habilki distilatuko dela suspensa. Humorea ere, distilatzen du ere biztan dena morala. Eta moralik ez eta ez irekien. Eta hori ikusiko dugu morala nun kokatzen duen. Jende harremanak gehien bat novela guntan, zuk egin duzun bezala, euskaldunak eta ez euskaldunak bereizketa horretan oinarritzen direnako. Eta hor da, egiazko morala. Hori gero xerri duzu, klase borroka ikusten du. Askotan erraiten da, Txomin Agirren novela hau, Karlisten ondorioz eta azten ari zen nazionalismoaren boterez,
kontserbatismo bide batean kabitzen dela. Euskal Herri kontserbatzaile bat eta gogorki kontserbatzaile bat agertzen dela. Egia da, baserri lekuetako jendeak proletarizatzearen beldur zirela. Eta baserrietan pobreak ziren edo arrantzaleak pobreak ziren, baina beren ontzietan edo beren baserrietan nausi ziren. Eta bazegiten lantegi batera joan nezkero hor bizitza osoa beharko zutela pasatu. Burua apaltzen, obeditzen, laidua pitasaiten eta gaizki ordaindua izaiten. Eta hori hortaz kontziente ziren. Eta beraz, ulergarria da beldur hori, eta nola beldurraren aintzinean, norbera bere kuskuan kabitzen den. Eta hortik, kusku hori gogortzen duen. Eta hor, agertzen da, egiazki, ze neurritaraino egiaztatzen den hori klase gogokaren elementu. Arranonduko neska gazterik distiratsuena eta ederrena da, Mañasi hori. Bere laguna Joseparekin ikusten dugu izketan. Eta normal den bezala, Angel hain da ederra, Angel ikusi eta bere alamaiten nintzen. Euskaldun gisa ez dio bere buruari hori aitortzen. Emaiten du denbora hundi bat horren aitortzeko bere suspens bat bada. Aitortzen ez duten bitartean sendiek eta familien indarra eta Elizaren eta sozietatearen indarra ikusten, familiek ezkontzak antolatzen zituzten. Angel, familiak, bere gurasoek ikusten dute Antoniarekin ezkontzen. Antonia hori ez da Mañasi bezala behe mailako neska gazte bat. Sozietatean, pixka bat, gorago den familia bateko emazte gaia hautatzen diote. Baina irakurriko duzen bezala, hor ere Euskaldunki, Angelek, Antoniari ez dio bere harakoan baiezko erantzuna egiten. Ikusten da, hor, gure Euskaldun izaerak baduela abantaila bat bederen ez dugula bai eta ez bere harakoan eman behar eta horrek batzutan salbatzen ditu. Ikusten da ere, Angel eta Antoni elgarrekin dabiltzala zurumurua edatzen delarik, Mañasi Bilborat etortzen dela sei. Eta hor, etxeko premu balin bazen, sei bilakatzen da. Egia da, Bilboko familia denda jabe, familia on batean, egia da. Errespetatzen dute eta sei etortzera behartua da, pixka bat despistatua edo ernegatua ikusten duelako Angel, deskapatzen behar zaio. Baina arte hortan, indianoa, gaipatu dugu indiano pertsonaia hori da, ere arranunduko adineko gizon bat, eta hori joan da Ameriketara, eta naberastu da, eta adina handia du, dirua badu, eta badu, halako harro bat, dena ezagutzen du, dena munduaren ingurua egina du, nola pentsalari librea da, askotan apesaren edo notableen kontra altxatzen da. Beraz, Mañasiren gurasoek aurre ikusten dute ezkontza balios bat gizon adindu horrekin. Begira familiek nola maneiatzen zituzten beren gazteak. Eta bereziki amek, hemen Mañasiren ama da gehien nahi duena bere alaba gizontza horrekin ezkondadin. Eta zergatik nahi du dirua etxeratzeko, dirua ukaiteko, eta berak ere eskala sozialaren okupatzeko, hori da. Beraz ikusten da halako tiragira bat, amodioaren aitzakian aipatzen ditu Arranondon bertan eragiten duten klase borroka horiek aipatzen ditu. Eta horretaik niri interesgarria edo ditu zait
novela hau. Eta hizkuntzak ere borrokan sartzen ditu. Novela guztian, euskara da narratzailearen, beraz idazlearen tresnarik ederrena. Eta horren alde hariko da. Berregun eta berroita hamar horre aldetan horren alde hariko da. Euskara defendiatzen, ere, ikusiko duzu kapitulu batean, sartzen ditu, tamabigaren kapitulua dela bedar txarrak izeneko kapitulu hori, ikusgarria da, zenta sartzen ditu diskusione batean, edo solar batean, portua. Portua baita Herriko plaza, orain ere, portuan sartzen ditu euskarari buruz, aburu ezberdinak dituzten pertsonaiak. Bada euskara ez dakien bat, bada euskara dakien bat, bada euskara dakien bat eta sozialki irekiago den bat, eta beste, badira bat bospasei jende, bospasei dira, ezanak. Elgarren artean bat askatzen dira, kapitulu oso batean, eta agertzen da bukaera, euskaraz behar dela hitz egin, idatzi, bizi, eta euskarak baizik ez duela balio moral aldetik ere sozietate batean bizitzeko. Hemen, egia da, halako moztura bat egiten du, belar txaren eta belar honen artean, hizkuntzaren arabera, ajan ondo, jadanik, erdibitu jendarte bat, badira belar txarrak eta badira belar honak. Eta uste dut, dikotomia hori, bizi dela oraindik gure sozietatean. Gero, erran behar da, egileak, pertsonaia gehienen ahoetan bizkaiera garbila emaiten duela. Salbu, indianoa eta kanpotik etortzen diren Felegabe, Burges, Aho Zabal, Aho Handi horien ahoetan. Indianoaren adibidean ikusiko duzue, nola jolasten den gaiztoki indianoaren euskaraz hitz egiteko montearekin. Eta bere euskara da, pixka bat, euskainola. Ibilia baita, ez da janondokoa da, baina kanpoan ibilia da Gipuzkoan, ibilia da denetan. Beraz bat horrelako euskara nahasi bat, eta trofatzen zaio nahatzailea, eta beraz trofatzen zaio ondorioz egilea ere. Eta harrigarria da, eta harrigarria da erraitea, euskararen erabilpen zalantzako horien inguruko jokoaren gainean oinarritu filma eta liburu batek arkesta gaitza ukanduela Euskal Herrian azken hamarkada hauetan da kutsi da zubidea Isabel. Eta hor ere, kresalan bezala, euskara ezagutzen dutenak, euskara garbia dutela uste dutenak, nola trufatzen diren edo burlatzen diren, euskara ikasten ari direnez, euskara trakeski hitz egiten dutenez, bara beti joko hori, eta joko horren lehen ikukutu sanoterek bat, hemen ateratzen, ene ustez. Hala, horregatik, guziengatik, uste dut, eta komentatzen dizuet, kresala hau irakurtzea eta berriz irakurtzea. Zenten gure gaurko sozietatearen edo euskal jendartearen oinarriak hor fikzioan agertzen baitira. Mendea pasatu da, mendea baino gehiago ere pasatu da, baina hor dira beti hemen agertzen diren dikotomia horiek. Gauza bat, ez dena agertzen da Elizaren presentzia orain. Hori da aldatu den gauzetarik bat, azken 100 urte hauetan. Eta nahi baduzu presentzia hori senditu, horren indarra, horren bortitza, hala ere, xalo eta goxo irukepen batekin. Ez baitira beti, bete-betean txartu, txiki dute, moldeak zaindu dituzte, erak zaindu dituzte. Horren gainbehera egiazki senditzen da gaurko sozietatearen eta hemen aipatzen den sozietatearen artean
Eta gero beste gauza bat ere, hemen ikusten dira portuetako bizimodeak eta bizitasunak eta bilbira hori orain uste dut Euskal Portuetan ez dela hainbeste nabaritzen. Uste dut arrantzak joan dela portu askotan bezala gainbehera nahiz eta hor diren oraindik barku batzu edo pasatzen direlarik Euskal Portuetarik senditzen da hori ere, isiltasun hori eta isiltasun hori Krisala novelan ez da agertzen. Gomendatzen zuet irakurtzea eta segu gaski ostegunean gozatuko duzue eta bakoitzak bere iritzia eginen du Krisala novela honetaz. Niri bederen, gustatu zait irakurtzea, Pedro, mandidazularik gaia, ez nuen irakurri Krisala entzinetik. Eta momentu aurrarien pasatu ditut zumetik gora hori esker, nire esker. Zuen eta nire esker zuen. Galderare bat egin nahi badiozue. Gaur egun be, naiz eta urte pasatuta, badagoela borroka hori euskara eraiatuta, zelan ikusten duzu gaur egun hori borroka hori zubinesuna euskaraz ondo egiten dabenak, euskaraz zaitzen dabenak, gaur egun hori mujarrik zuke zelan kopatzen da gaur egun hori euskal mundu hori egiten da. Hori jarraitzen dagoela, ez? Bai. Zeran ikusten duzu dira, nun ikusten duzu hori jarraitzen? Hori ikusten dut gehien bat gure inguruan, ezagun euskara nola gaizki kakutzen artean. Niretzat euskara ez da gaizki hitz egitera. Gauza guztiak posible dira euskaraz. Ez denak, irakasleek. Baina nahi dut, hizkuntza idekia da, beraz hartzen ditugu kanpotik hitzak eta integratzen ditugu gure diskurtsoetan eta naturalki pasatzen alda. Eta hainbat hitz sartu dira erdaretatik eta bakarrik espainola eta frantsesa, inglesetik eta beste. Eta uste dut hor gelditzen dela, hala ere, oraindik dikotomia hori. Zenta beti izango da norbait erraiteko mintzatzeko eta mintzazaite ongi, edo mintzazaite garbiki. Behar bada gehiago iparaldean. Iparaldean oraino jendarte errugabetik ez gira urrun, ez gira hain urrunduak, orain ari gira urruntzen, erriak uste nahi dira. Eta euskara mota berri bat eta joera berri bat beharko da asmatu Baionarat edo Baionako konurbazio zabal hortan, Baionatik Hendaiarat eta Baionatik Garazira inoko konurbazio hortan beharko da zerbait berri asmatu lehen eredua, euskara garbiaren eredua, euskara puroaren eredua galduko baita uste momentuan ikurisi nintzen, bai badela dikotomia hori, eta ere liburu bat kritikatzen denean, erresineak egiten dirarik, bete da euskararen gaineko ohar bat bada, hizkuntzaren gaineko ohar bat bada, euskara garbia, euskara erresa, euskara zabala, euskara zaila, euskara hau, euskara hoa, euskara irekia, euskara ertsia, beti bada. Eta irakurtzen baldin badira beste literaturatako kritikak, hizkuntzaren gaineko oharrik ez da. Eta idazten handuzu nahi duzun bezala, beste hizkuntzetan, ekatuko da behar bada, baina ez da sego hizkuntza ekatuko dela. Eta hemen hizkuntzak hartzen du beti paragrafo bat, eta niretzat ongi da, ez da
eta generat idazle batzentzat zer inspiragarriagorik olako gatazka bat baino. Ikusten da, beti erakargarria da, ikargarria da. Antzerkiak egiten dira, filma, aipatu dut hor gutxi dazu bidea Isabel filma hori, liburua, eta uste dut horiek dutela arrakasta. Eta da ere, molde bat, bide nabar, Euskalduna bere buruaz ere burlatzeko, bestela oso serioak bai dira. Ez dugu onartzen, kritikarik ez dugu onartzen, ez dugu onartzen gure ganako trufarik ere. Eta Euskararen bidez, eta horregatik egiten dute behar bada, Euskalduna dela, Euskaraz egiten duena, izaera, nortasun politikoak, kotxen artean, gotoa da, nortasun lingustikoari gure kasuan. Eta eskutan nola da, eta arazo bat sortzen alda, definizio horrekin, hizkuntzu dikotomia horrekin, hau da, Euskaldunak direa bakarrik Euskaraz hitz egiten dutenak. Ondorioz, Euskaldun gehiago eta gutxiago gira. Naiz eta hemen arazoa ezberdina da. Hemen ere, leku askotan Euskara galtzen ari da oraindik Bizkaiako herri batzuetan, eta Nafarroan, eta Gipuzkoan, naiz eta hirietan pixkanakak gora doan. Baina, nola definitzen dugu, hori beste gai bat da, eta gai filosofiatzen alginuke, gai horren inguruan. Hizkuntzak ze eskizofrenia sortzen dugu. Eta hori, eretzat lehen, Asulak eta horiek ere aipatzen dute hori. Asulak eta horientzat ere, beren kezka da, Euskararik garbienaren egitea, Asularentzat ezain beste. Eta Etxeparentzat ezain beste ere. Euskararik zehatzena egitea eta ulergarriena. Ere, behar dute eredu bat sortu, bada Euskara herrikoia, herrietan emintzatzen dena, beraz hori ez da egokia. Eta bada beste Euskara, inteligentzia horrek sortu duen. Eta hemen ere, gauza bera sortzen du. Eta ikusten da, bada ere beste hildo beretik, eta horrekin finituko dut, bada beste kontzeptu bat ere, da egiazko Euskara eta egiazkoa eliteken beste Euskara. Hori beti danik ere izan da. Eta beti egiazko Euskara da, Euskal grazia horrek fikatu duen Euskara. Eta bestea jende arruntek hitz egiten duena. Eta jende arruntak behar du egiazko Euskaran hitz egin, nahi badu Euskaldun, egiazko Euskaldun izan. Badugu, ez da bada bat eramentiko, nola lotzen ditugun bi gauza horiek eta dikotomia hori nola gainditzen dugu. Ni gatera bat? Aparte utzita edo kontutan hartuta ze balore diferenteak agertzen diren zure obran edo eta Txomi Agirreren obran. Bada kontu bat berdin jokatzen duzuena, eta da hiztegian badira hitz batzuk, bai Kresalan eta bai Ehuneko Egun Bask, bakarrik zuen etxean esaten direnak. Zuen etxean, zuen herrian, edo zuen zabalera gehiago ez daukaten. Eta hori ikusi dut, hori dagoela Kresalan eta dago Ehuneko Egun Bask. Orduan, hori nola eramaten zuen zer. Ez da bi hona da, eta gehiagorena ere izango da. Orduan hori... Bai, uste dut behar bada, hor, oinarrian dela, Euskara hiztegietan dagoena baino zabalagoa dela.
ere izan daiteke. Gero, hain erresa da hitzak moldatzea, bi hitzetarik bat, hitz berri bat moldatzen da, egoera berri baten agertzeko. Edo fikzio batean, ohikoan erraiten ez den gauza baten erraiteko. Hain da erresa horren egitea euskararekin, non penaliteke idazleek baliabide hori ez erabiltzea. Niri ere horrek harritu nau eta gozoki harritu nau. Hitz bat badaukat gogoan, ez dakit neologismoa den ala bizkaieraz erraiten den, da une batez indiano hori ikusten da mintzo dela mainasiz. Eta mainasiz mintzo da zahar bat bezala, hitz handiak espantuz eta badaki seuk da indianoa neska hori bere ganatuko duela. Badago horako sufizentzia bat badu, harro bat badu. Eta orduan hemen narratzaileak erakusteko bere mainasiz mintzoterarik nola pizten zaio desira, bere baitan, aipatzen du, eta erabiltzen du bat, eta buztan ikara. Eta hori itzultzen marin bada, seur aski, hitz pornografikoa da. Senditu zuenako buztan ikara bat, senditzen da, desio maskulinoaren, ernetze bat, eskurratzen dut, nahi dut, hitz bakar bateak. Eta ez dakit, nik ez dut behin ere, inon hori irakurri, ez dut dena irakurri ere, bizitzan. Baina, orain arte ez dut, eta hor aurkitu dut, eta entzat, honek bazuen euskararen ironiaren eta euskararen sentzu hori. Zenta euskara, usten barin badugu, badu garako ironia bat euskarak. Eta ironia hori datorkio alde hortaik hitzak, egoeren arabera sortzen alditugu. Eta hitz horiek bere gara irudi bat teratera maiten gaituzten. Edo zein dela euskalkia, buztanik ara, edo ez dakinik, ohikoa da, baina mi luze, edo buruarin, edo ez dakinik, belarrimotz. Hartzen dira bi elementu, nahazten dira, realitate berri bat aipatzen handu. Eta uste bai alde hortaik Txamina Girrike bat duela joera bat euskararekin jostatzeko. Nahiz eta gero baduen bere beste pizutasun hori, astuna da. Baina badu, jolasten da bai. Eta lehen aldiz jolasten da eta fikzioarekin. Fikzioa erabiliz jolasten da. Hori, ustez gauza berria izan da eberetzi ere, hogei ere bende hasieran eta behar batzutan orain ere berria izan daiteke. Baina, arrisku bat, arrisku handia duka irakorlearekiko. Bai, biztan dena. Idaztea, edo zen hizkuntzetan arrisku bat da irakorlearekiko. Gehiago euskaraz egia da, baina arrisku bat da. Baina arrisku hori hartzen du, eta sortzen du hizkuntza bat. Bizkaiera bat sortzen du, niun mintzatzen ez den bizkaiera bat sortzen du. Bere esperientzia ezberdinetatik, entzun dituen bizkaiera ezberdinetarik. Eta ikusiko duzu sarreran, Frantziako anaiek ere uler dezaten nahi du. Eta Frantziako anaiek gugira, ipatu baitut nola euskaltzale tasun hori sortzen ari zen emeetzi erremendean, zazpiek bat hori eta tarkia euskara eta kontzeptu hori duro. Bere helburua zen, ahan ondo mitiko eta fiktibo hortaik, Siberotarrek, Lapurtarrek, Nafartarrek, Gipuzkoarrek, eta Bizkaiako
hiztun ezberdinek, eta Bizkaian ere, Bizkaierak aldaera hainiz baditu. Bazituen, orain ere baditu zunbait. Horrek galtzen nahi da, batzen nahi da egiazki aintzineko belaunaldiak desagertzen diren arau, geldituko da, beharroa da, kresalan, sortu zen Bizkaitar hori eredut erabiltzeko tresna gisa. Bai, hori bada irakurraren arrisku hori, baina idazleak badu hala ere ilusioneak denek ulertuko dutela. Pretentzionia, eran dezake tartas zaharrak. Pretentzionia. Eskerrik asko tortzeagatik eta bihar konbentzari eta akaizak. Eskerrik asko.